Bidea zein den gauden egoeran gatazkaren ondorio guztiei heltzea eta horrek esan nahi du presoei ere begira jartzea. Presoek eskubide batzuk badituzte eta eskubidez gain ere ustez denon bete beharra da horiek alik eta azkarren etxera ekartzea bakeak ere bidea egin dezan. Bidie, bizitzaren bidie, ba, guazen legutik. Eta joan ginen legutik, oin buelteo bengo gara. Gure bidiek, nora bide bakarra deko. Onantza. Niretzat bidea mina da. Mina baina maitasuna baitere. Elkartasuna euskarri duena. Izan bidea. Txipitxapa, txirrikitxarraka, txiri-txiri... Ibilian ibilian, denak etxeratu arte, izan gaitezen bidearen parte. Bidea da gelditze ez dan hori, beti martxan dagoena, hoixe da bidea. Bidea da, borroka bakarra, izan bidea. Bizitza da bidea. Bidea gugara, taiek bidean daude. Hoixe abesten duguk, estenatokia irotze genean. Bada garaia denak bidea hartzeko, denak horre elkartzeko, eta gure lagunak etxera ekartzeko. Euskal preso eta iheslariak etxera, orain. Denak etxeratzeko, bidearen parte gara. Honelako ekimenek musikaria bidearen parte egiten du. Denak etxeratzeko bideari soinu banda, eta gure ekarpena ere eskainiz.